2020 urtarrilean, Berangoko udaleko gobernu taldeak agintaldi plan bat onartu zuen 2023 arteko kudeaketaren ibilbide horri gisa. 3 ardatz estrategiko ezarri ziren. Berango sozial eta kulturala, bizi kalitate eta parte hartzea, eta jasangarritasuna eta etorkizunari begiratzea. 3 ardatz horiek 43 ekintza biltzen dituzte, eta horietako batzuk ezagutzera gonbidatzen zaituzten. Udalerriko hainbat eremuen irisgarritasuna hobetzea. Hala nola, Sabino Arana kalean igogailu berria eta arrapalak eraikitzea. Edo Karabigane auzoan arrapala mekanikoa jartzea. Auzoak eraberritzea eta hobetzea. Prozesu hau Kurtze auzoan hasiko da. Kudeaketaren bikaintasuna lortzeko etengabeko hobekuntza prozesua. Eraikin publikoen ondarea handitzea ekipamendu eta zerbitzu berriak izateko. Kirol eremuak areagotzea. Etxebizitza babestuen eraikuntza bultzatzea. Berangoko bizilagunei lehentasuna emanez. Aurren jolasguneak estaltzea, dauden baliabideak optimizatuz. Gure gazteen beharrei erantzuteko, enplegua bultzatzea eta ikasgela berriak irekitzea. Herritarrek parte hartzeko prozesuak. Adinekoek zerbitzuak eskura ditzaten laguntzea eta sustatzea. Herritarren segurtasuna areagotzeko udaltzainen kopurua handitzea. Gure ondarearen balioa nabarmentzea eta memoria historikoa berreskuratzearen aldeko apustua egitea. Berango, herri adeitsua umeekin. UNICEFen sigilua. Genero berdintasuna eta emakumeen ahalduntzea sustatzea. Kirol zerbitzuak mantentzea eta areagotzea. Kultur eta kirol taldeen jarduerak bultzatzea. Euskararen erabileraren alde egitea. Agintaldi plan osoa eta haren bilakaera ezagutu nahi badituzu, www.plandemandato.eus web orrialdea bizita dezakezu.